Aurten beko Liseo Antzokixan elkartu gara, ez da areto txikisa, ikasle pila bat etorri zarie, ipuin lehiaketan parte hartziabe olakua izan da. Haundixa eta ederra. Orduan txalo bero bat nahi dut emotia parte hartu duzuen ikasle guztiei. DBH lehen eta bigarren mailetan, Eibar BHI ikastetxeko ikasle batek eraman dau sarixa. Ta txalo bero-bero batekin hartuko dugu, June Alzaga Arronategi. Eta DBH 3 eta 4 mailetan, igazko irabazle berdina da, Lasalle Azitaingo ikaslea da saritua, berrido irabazi da sarixa esan duten moduan, eta txalo bero-bero batekin hartuko dugu, Alaitz Herrera Uriona Barrenetxea. LH bat eta bigarren mailetako irabazlea aurten, Iturburuko ikaslea da, eta txalo bero-bero batekin hartuko dugu, Lucia Zubillaga Etxebarria. LH 3 eta 4 mailetan irabazlia Iturburukoa da bebai, eta beste txalo bero batekin hartuko dugu, Aiora Larrañaga Martínez. Eta gaurko azkenengo sarixa banatuko dugu, LH 5 eta 6 mailetan irabazlia Aldatze ikastetxeko ikaslea da, etorri ba sarixa jasotzera, Jon Mendoza Tejada. Oso ondo ba, banatu ditugu 5 sarixak, sorionak irabazliei, berriro eskerrik asko parte hartu dozuen guztioi, eta ez dakit eskolara bueltatzea nahi dozuen edo beste magia apur bat ikustia nahi dozuen. Bueno, ba, zuekin berrido, Imanol, Tuiño Magua. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. The way that we hugged to try to keep warm while taking a sleigh ride. Etorri da gurera Kadija, zertan etorri zara ona? ¡Jolastera! Sí, claro, ahora lehen izkuterik dituzte, hementsi sartuta. 3 eraztu, Urtzirena, Anerena eta Mirenena, begira, Eta 3. Jazta. Magia zegoen etxetara eramaten. Munduan egin daiteken bigarren gauzarik zailena. Hortxe daude jaun Andreok, 1, 2 eta 3 eraztunak batuta ikusi nola dauden. Profesional banda izitxaron, begira. Ikusi nola dauden. Begira, batut. Hortxe daude, begira.